Garrantzi handiko bekak dira hauek. Zuontzak bereziki. Beka hauekin ikaskuntzaren etapa amaitu eta lan merkatuan sartzen zarete. Guretzat eta gure enpresentzat zuen balio erantzia ordainezina da. Zuen bitartez internazionalizazioan gure ekonomia mundura irekitzearen alde egindako apustua sendotzen dugu. Zuen bitartez gure enpresen lehiakortasuna eta gure ekonomiaren prestakuntza hobetzen dugu. Hau da krisiarei aurre egiteko bidea, hau da Euskadiren ongizatea bermatzeko bidea.